Gure izena orain da, munduko hizkuntza ondarearen UNESCO katedra, ezta? Euskal Herriko Unibertsitateko munduko hizkuntzaren ondarearen katedra. Baina lehenago hasi ginen lanean UNESCO etxearen barnean. Eta nik uste dut 1987-1988 hasi ginela, enkargu bat izan genuelako UNESCOtik munduko hizkuntzen txostena egiteko. Eta egin genituen beste ikerketa lan bat izen zen ikustea zenbat etorkin hizkuntza hitz egiten diren Euskal Herrian. Hori egin zen 2008an oker espanago, eta hor agertu ziren baia 100 hizkuntza guk konputatu ahal izan genituenak. Bai, Albaniakoa naiz, eta daramat hemen 6 urte, eskonduta nago euskaldun zar batekin. Lehendabizi hasi euskara ikasten eta hizkuntzaren bitartez, gero hasi ginen ona etortzen. Eta horrela gertatu zen, ona etorri, hemengo mundua ezagutu, lagunak egin, ikasketekin jarraitu hemen eta hemen gaude. Entzuten etxean euskara ez dakit zer eta pentsatu nuen zergaitik nik ezin dut hitz egin edo ikasi haiek bezala. Nahi dut haiek bezala hitz egitea euskara. Eta holan hasi nintzen, euskaltegian berri zen. Nik bi urte hemen daukat, Euskal Herrian. Asko ikasten dut kalean lagunarekin edo beste familiarekin. Ni euskaltegian ikasiko dut, baina 6 hilabetea Doraemon euskara ikasten ari. Guk berez Euskal Herrian nire kasuan ez asko, ze dena batera lau urte eta piko, baina euskararekin 10. Bai, hasi ginen bertan, orduan horregatik. Hasi ginen etortzen, baina nik esan dezaket bakarrik, eta gehiago ez dut esango, pasaten mendean hasi nintzela etortzen Euskal Herrira. Bizkaiko Diputazioko Azkue erakundearekin, nolabait hitzarmen badaukagu, eta gu prestatzen ditugu 12 hizkuntza leio deitzen ditugunak, gero hor konturatu naiz hizkuntza gutxitua deitzen direla interneten. Orain arte prestatu ditugu 2 urtetan 24 hizkuntza fitxa edo leio edo 24 hizkuntzei buruzko informazioa. Normalean hizkuntzak izaten dira hizkuntza gutxitua deitzen direnak, hau da, ez hizkuntza handiak, eta informazio, oinarrizko informazio bat ematen dugu. Euskaldunak pentsatu behar dugu apurra gure buruarekin, gure hizkuntzak zein zen du. Euskara, euskera, eskuara, euskara, ez dakitzen bat. Eta gero, zelan deitzen diguten aldemenekoak, basko, baske, baskuentze, lingua nabarrorun. Osea, hizkuntzekin hori gertatzen da normalean, ez dute izen bakarra izaten, baizik eta... Eta hortik etortzen dira arazoak identifikatzeko hizkuntza baden, aldaera ezberdina diren, bizkuntza bere gaina diren, edo hainbagoz. Gero, bigarren partean lurraldea eta hiztunak, zenbat lurraldeetan hitz egiten den, eta zenbat hiztun dituen, eta lurraldei buruz, hizkuntza asko eta asko hitz egiten dira, estatu baten baino gehiagotan, alderantziz izen beharko litzateke kontua, ezta? Osea, hizkuntzak hitz egiten ziren, eta estatuak etorri ziren, eta ezarri ziren, horietan, ezta? Gero, hizkuntzaren egoera batez ere, egoera soziolinguistikoa esan dezagun, hizkuntza horia normalduta dagoen, normalkuntza prozesuan dagoen, ia erabiltzen den eskolan, ia erabiltzen den idatzean, ze badaude hizkuntza batzuk izateterako, idatzean praktikoki ez direnak erabiltzen. Eta gero jartzen ditugu adibide batzuk, hiztegi bat ipintzen ditugu, eta adibide batzuk, eta alba dugu testuak ere sartzen ditugu, itzulpenekin, eta hori. Gure asmoa izen zen hasieran, askotasunaren lekukotasuna ere sartzea, baina oso zaila da, ez da, batez ere zaila, ez da lortzea, zaila da, gero sarean jartzea hori, ez da. Eta gero, azkeneko atala izaten da, erakundeak eta esteka deitzen duguna, hizkuntza horren gana urbildu nahi duenak, ze bibliografia eta batez ere ze interneteko loturak dituen eskuragarri. Gero eta
politiago, gero eta interesgarriago, eta bueno, nire kasuan pixkat, bai, arraroa izan zen, ze guk hasieran bueno, irakaslarekin ikusten genuen, ba, taulak eta ditze jokoa eta oso logikoa omen zela, baina guk hasieran ez genuen hori logika hura ikusten. Baina pixkanaka, hasi ginen logika ikusten, eta bai, oso logikoa da, oso politxa, eta bai, nik uste dut nire kasuan behintzat gero eta gehiago gustatu izan zaidala euskara. Eta jendeari eta esaterakoan, eske ba, nire mutilaguna basko da, euskaldun da, ez da, euskaldun Bilbo, ez da, hori urrun da, nora joango zehara, ez da, bai, oso arraroa zan hori. Eske ni orain sentitzen naiz, osea ni badakit Albaniakoa naiz, baina ere bai euskaldun ni nau erdi. Erakargarria baita zena zen ezin genuela ezerekin ere konparatu hizkuntza hori. Ba gaztelera jakinda, frantsesa ikastean, beti ba zertxobait konparatu itzakezu, gramatika balio dizu beste ulertzeko eta euskararen kasuan hitz solteak ez dakit kotxea salto bai hori mailegua bai hiztegia, bai baliatu genezaken pixkat, baina gero horretaz parte gramatika ez orduan ba. Asko maite dute Euskal Herria, orduan nik esaten dut ez da dialekto, oza, da hizkuntza bat eta oso garrantzitsua eta... Ni asko gustatzen zaitu euskara. Mekanismoak mundu guztian hizkuntza gutxitzeko, hizkuntza baztertzeko, hizkuntza hiztun horiek bazterketa soziala jantzan dezaten eta alde guztietan oso antzerakoa dira, ezta? Eta ba, ez dakit nola esan, boteretik edo ideologia nagusitik erabili diren irizpideak antzerakoak izan dira, ezta? Hizkuntza horrek ez du balio, bestea hobeagoa da, zureak ez du balio lan munduan zertatzeko, zureak ez du balio idazteko, zureak ez du balio unibertsitatera joateko, hobe da duzu modu oso zibilinoan esan da, baina seme-alabei bestea erakusten badiozu, eta, bueno, eta oso polito esan da, beste batzutan bideak izan dira asko zero gogorragoak eta guk ere badakigu, ez da. Ba, gu bizi, Gasteizen bizi garenaz, ba, esan dezakegu, ba, guk ikusitakoa, ba, Gasteizen gerotak gehiago entzuten dela euskera, ze olako mito bat dagoela, ez, Gasteiz baten ez dela bat ere euskeraz hitz egiten, euskerarik ez da entzuten, eta ba, gezurra da. Bai. Eta bueno, gure esperientziak hori erakusten du, ba, gerotak gehiago bai entzuten dela, eta holako leku espero ez duzun leku baten bai euskaraz hitz egin dezakezu bai bankuetan bai bulegoetan dendetan eta baina oro har nik esango nuke zenbat eta gertuago dauden hirietatik eta garapenetik hori da bigarren berezitasuna, hizkuntza galtzera jotzen dute. Hizkuntzaren aldetik, bueno, beti oso polita izan da, bueno, guk euskaltegian edo barnetegian ikasi da, kalera joan eta erabiltzen hasi ez, eta jendeak ba eskertzea hori. Bai, horrek asko animatzen zaitu gero erabiltzera gehiago. Behar bada ba hizkuntza, bueno, handiago batean bai asumitu egiten da, ba bueno, egin behar dela eta bueno, ez du hainbeste argitzen horrek, baina bueno, gero hemen jendeak eskertu egiten zizun, ba bueno, beti eskertu egiten zigun, hasi. Ah, bai, ba bueno, guk ba lehen esaldiak hor ba gaizki esanda gainera ba. Baina bueno, gaizki ergatiborik ez. Eta baina bai, hori politena, bai eta honek animatu egiten. Gintuen. Hizkuntzak badira mundua ikusteko leio bat edo modu bat eta bakoitza bat galtzen den bakoitzean leio bat itzi egiten da betiko, ezta? Eta orduan leio hoietatik danok begiratu dezakegu. Eta orduan leioak izten ala itzi ala aukera galdu egiten dira gizateriarentzat, ezta. Ba, eren egun izan genuen, ba defentsa, bai bia irakasleak gara, bai. Irakasleen lanetan hasteko prest gaude. Horrengo pausua izango da kurrikulumak botatzen hastea eta gero ja zer ergaitatuko den, ikusiko dugu. Baina Monika izango da euskara irakaslea. Bueno, izan da eta izango da orain diplomatua. Euskara irakaslea eta ni ingelesi irakaslea izan dut.
Bai, buf, daramat hiru urte bakarrik ikasten, eta bai, nik nahi dut jarraitu eta jarraitzea, osea, euskararekin. Hemengo jendeak bezala hitz egiteko moduan, osea, hori lortu arte nik ezin ez dut nahi gelditu. Egunon Afrika, egunon getoak, egunon, ego parte.